Bueno, kaixo guztioi berriro ere, jarritu Hola, buenos días a todos y a todas otras. Jardunaldien hirugarren panel honekin, kafearekin indarra berriztuta gero. Decía, vamos a continuar con... Esaten ari nintzen bezala aurrera jarretuko dugu jardunaldiekin. Egia esan oso interesgarriak dira. Bai atzoko bileran, gaurko goizeko bileran ere bai, goizeko parte hartzeetan asko ikasi dugu, edo dugu ikasteko, eta gero parte hartzeko Isadorak azaldu zigun zergatik antolatu dugun gai honen inguruan jardunaldia. Gaur goizean Ximenak gehiago azaldu digu nolakoa den tresna, genero azterketa azkarraren tresna, eta orain Luisak hitz egingo digu genero ikuspegia implementatzeaz, testu inguru jakin batean Kolonbian kasu honetan, Venezuelako krisiari erantzunez. Lehen ere esan dizuegu, hainbat emakume gonbidatu ditugula Maiak moderatzeko kasu honetan, Kristina Txurruka Muguruza dugu, Noa Masterreko zuzendaria, Kristina Txurruka irakaslea da, Deustuko Giza Eskubideen Institutuko kidea da, Eramus Mundu en Acción Humanitaria Internacional Noako Masterreko zuzendaria da, eta 2007tik da Masterrareko zuzendaria. Master hori bateratu egiten da ekintza humanitarioarekin, eta 25 urteko historia luzea du jadanik. Eta 8 herrialdetan ematen da, eta hainbat unibertsitatea asoziatu ditu, eta besteak beste Kolonbiako bat. Kristinak giza segurtasuna aztertzen du batez ere lekuz aldatu diren pertsonen segurtasuna, eta baita ere ze joera eta erronka dauden gaur egun ekintza humanitarioetan. Azken 20 urtean, Kristinak parte hartu du nazioarteko hainbat ikerketetan, eta unibertsitate sareetan, ikerketa zentroetan, eta baita ere arlo humanitarioko profesionalizaziorako eragile sozialen eta ekimenetan. Eskerrik asko Kristina hemen egoteagatik eta aurrera. Egun on guztioi, eskerrik asko zure aurkezpenagatik eta atsegin handia da niretzat Luisa Maria Vega aurkeztea. Abokatu feminista, 11 urte baino gehiagoko esperientzia du giza eskubideen defentsan, sustapenean eta bermean, batez ere emakumekin, aurrekin eta LGTBI+ herritarrekin. Garapen eta erantzun komunitarioko programa koordinatu eta implementatu ditu gatazka armatuak. Eta berriki, Kolonbiako migrazio fluxu mistoek eragindako krisi egoeretan, ekintza esparruetan genero ikuspegia egiaz aintzat hartzen dela bermatuz. Gaur egun Kolonbia erakundeko programa kudeatzailea da. Dakizuen bezala erakundeak, eta batez ere Kolonbia erakundeak krisiari erantzun humanitarioa ematea du xede. Sexu eta ugalketa osasuneko eta babeseko programen bidez. Prebentzioa, arriskuak arintzea eta generoan oinartutako indarkeriari erantzutea ardatz hartuta. Era berean, ahalduntze ekonomikorako emakumeen bizi eta hots bitartekoak eta lidergoa bultzatzeko ekintza jarri dituzte abian. Sus enfoques centrales genero ikuspegia, erresilientzia eta lokalizazio ikuspegia txertatzen direla bermatzearen ikuspegi nagusien oinarria. Siguiendo la sesión anterior. Aurreko saioari jarraikiz eta jardunaldiaren ikuspegiarekin bat eginez ikusiko dugu nolakoa den implementazioa ekintzan dagoenean, eta kasu azterketa bat ikusiko dugu ikusteko zer erantzun eman zaio Kolonbian eta Ekuadorren Venezuelako krisiari. Eskerrik asko gurekin egoteagatik eta mila esker egoteagatik bai, eskerrik asko. Eskerrak eman Bilboko udalari, lankidetzarako Euskal Agentziari, gonbidatu egin nautelako espazio garrantzitsu honetara. Guretzat ere aukera bada, esperientzien bitartez elkar jokatzeko, elkar ekiteko, eta horrela ikasi aldugu beste herrialde batzuetako esperientzia. Eta batez ere, zuekin egingo dugun truke horretan.
Kristianak esan duen bezala, nire gaurko eginkizuna da, eta pozik nago hemen egotea ze horrela elkarrizketa arilduz joan gara. Tresna zoragarri bat dugu, genero ikuspegia sartzeko erantzun humanitarioan, eta horrek praktikan beste tresna batzuekin joka dezake. Y cómo tiene un impacto directo en Horrek inpaktu zuzena du egiten dugunaren implementazioan Venezuelako krisiari erantzuteko Kolonbian. Eta pixka bat elkarrizketa ariltzeko bloke honetan, 3 elkarrizketa bloke izango ditugu. Lehenik eta behin, Kolonbiako egoera humanitarioa hitz egingo dugu. Testu inguruan jartzeko nola ematen ari garen erantzuna eta nola Kolonbiako egoera berezi xamarra den. Elkarrizketa bat dagoelako. Gai jarri egiten direlako han dauden zaurgarritasunak eta krisiak. Eta horrek egokitzea eta berritzea eskatzen digu genero ikuspegia sartzeko orduan. Bigarrenez, hitz egingo dugu bai zer den genero ikuspegia integratzea ekintzak implementatzeko orduan. Eta azkenean, adibide txiki bat jarriko dut, ikusteko nola bihurtzen den sare konkretu bat Kolonbiako hegoaldeko mugan Ekuadorrekin. Eta kontatu nahi dizuet nola implementatu ditugun tresna horiek ekintza jakin batzuetan. Hasiko gara Kolonbiako egoera humanitariorekin. Dakizuen bezala, Kolonbian 50 milioi lagun bizi dira, eta hainbat prozesutatik pasa gara. Gatazka armatu bat izan dugu 50 urtean, eta itxaropen une batzuk ere bizan ditugu bake prozesua sinatu zenetik. Baina erronka handiak daude bere implementazioan, bere bake akordioan. Eta une honetan implementatu egin da. Beraz, agertoki honetan 11 milioi pertsonak jasaten dute gatazka armatuaren eragina. 7,7 lagunek dituzte beharrak, krisi humanitario motako beharrak, eta 2 milioi baino gehiago dituzte behar kritikoak. Une honetan, Kolonbian gatazka armatuak daude, ez nazioartekoak, eta Gurutze Gorriaren iritziz 2022an oraindik ere 6 gatazka armatu daude, nazioartekoak ez direnak herrialdean, non era askotako eragileak ditugun, adibidez MLNA, Kolonbiako autodefentsa gaitanistak, duela aste batzuk, Kolonbiako autodefentsa gainistak, 11 departamentu jarri zituzten arriskuan ekintza armatuen ondorioz bera, 32 departamentu daude Kolonbian. Beraz, herrialdearen 50% blokeatuta egon zen geldialdi armatu baten ondorioz. Eta talde hau narkotrafikoarekin lotuta dago, eta gero baita ere talde paramilitarren ondarrezko kideak ere dituzte hor. Baita ere, 100%tik gora handitu da leku aldatze behartua izan duten pertsonak. 2021an, 73.000 lagun leku aldatu ziren, modu masiboan herrialdean, eta 75.000tik gora izan ziren itxialdi biktimak eragile armatuen ondorioz. Es una emergencia que se traslapa con Larrialde hau gain jarri egiten da, gainera migrazio jario mistoekin. Venezuela esate baterako hori da Venezuelako pertsona migrante gehien hartzen dituen herrialdea. 2014tik eta 2021eko abuztura arte. Ordura arte Kolonbian gutxi gora bera 1.832.000 venezoldar genituen Kolonbian bere egoera erregularizatzen ari zirenak Kolonbiako gobernuaren neurrien ondorioz. y en ese sentido también
Eta zentzu horretan, gelditzeko bokazioa onditu egin da, baina Mireiak esan duen bezala, gainera, testu inguru neko partikularrari erantzun diogu. Ibili egiten diren pertsona migranteak, Kolonbiatik pasatzen direnak, eta beste herrialde batzuetara doazenak, Txilera esate baterako, kontinentearen hegoaldera, eta zentzu honetan, erantzun bat eman behar da, egoera berezitu batean, behar oso desberdinak baitaute, eta bizkor joakatu behar da gainera. Hemen badaude behar berezi batzuk, eta uzten digute, izango dugun elkarrezketan, kokatzen. 3,9 milioi emakumeek beharrak dituzte genero indarkeriaren ondorioz, baita ere gatazka armatuak duen ondorioz, eta baita ere COVID-ak sortu dituen ondorioen ondorioz. 2,5 milioi familiak egunean bita makarre jan dezake, eta 5,8 milioi pertsona bizi dira eragile armatu baten eraginpean. Eta berriz ere, lehen ere esan da, baina garrantzitsua da berriro esatea, zergatik generoak axola duen erantzunak emateko orduan larrialdi egoeretan. Eta horrela, aipatu izan dugu gainera, krisiak inpaktu hau berezituak sortzen ditu, gizon, emakume eta aurrengan. Eta generoan oinarritutako indarkeria krisiaren aurrekoak dira, baina sakondu egin daitezke krisi egoeran. Eta gainera, iraun egin dezakete errekuperazio prozesuak daudenean. Esate baterako, gatazka armatuetan bizirik iraun duten emakumeen kasuan. Erreparazio bat behar dute eraldatzailea. Hau da, pentsatu behar da, aurreko egoerara itzuli nahi dela, eta biktimizazioa gertatu aurreko egoerara. Baina emakumentzat, kontzeptu hori ez da egokia ze aldez aurretik ere indarkeria sufritzen zuten. Beraz, erreparazioa harago joan behar du. Hau da, genero indarkeriak duen esanahiagatik. Eta badira beste elementu batzuk, funtsezkoak, eta ondo datozkit nik aipatuko dudana azpimarratzeko. OMSek esaten du, ama hilkortasunaren 60% krisi humanitarioa bizi dituzten herrialdeetan gertatu dela. Eta gainera, nire kidek esan duten bezala, krisi humanitarioak ere izan daitezke aukera leiho bat pentsatzen hasteko eraldaketa bat egin behar dela genero harremanetan. Eta egin dugun implementazio ariketa horretan, aztertu dugu zeintzuk izango lirateken 4 urratsak. 4 konpromiso lagundu egingo digutenak bermatzen, genero ikuspegia txertzatzen. Lehenik eta behin oski, genero azterketa azkarra ez nahi zor sartuko, tresna nahikoak ditugula, baina badakigu, balio digula, beharrak kokatzeko, esperientziak zein diren jakiteko, eta testu ingurua ere aztertzeko. Gero ditugu gutxieneko konpromisoak, hau da, integratzeko genero ikuspegia sektoren erantzunetan, erantzun humanitarioa ematen duten horietan, adibidez WASH-etik, ugalketa eta sexu segurtasunean, babesean. Hirugarren elementua da, nola pentsatu emakumeen rola emergentzia kasutan. Eta horrela pentsatu ere, ze aukera leiho dauden krisi humanitarioen barruan. Hau da, nola bultzatu boz ariketak eta lidergo ariketak larrialdi kasuetan. Eta azkenik, behar bada, ari eroale nagusia. Hau da, zer da erantzun sektoriala? Nola pentsatu generoan oinarritutako indarkeriez libre dauden bizitzak, edo sufritu dezaketenak krisi egoera batean. Hau da pixka gauza bera, baina esperientziaren elementu gehigarri batzuk ditu. Gure ekintzetan txertatu ditugu, eta gainera,
nahi dugu bermatu zein dien beharrak, igurikapenak, behar bereziak, eta gero jakin nola eman sektorekako erantzuna berezitua. Horrek ez du esan nahi denari erantzun behar diogunik. Ze analisi bizkorrak egiten ditugunean generoan, hainbat behar aztertzen ditugu, edo atzematen ditugu. Baina gero Ximenak esan duen bezala, ze gomendio guztietatik zein hartzen dugu implementatzeko. Gainera, hau presuposamatu bat egin behar dugu, gero erantzun sektorekako erantzun bat emateko. Hau gustatzen zait, ze horrek esan nahi du, lantaldearen lana bultzatu behar dela, nola bermatzen dugu genero ikuspegiak parekidetasun egoerak ekar ditzakela erabakiak ere hartzeko orduan. Nola bermatzen dugun etengabeko entrenamendua taldeetan? Noski, oinarri bada, expertiz batzuetatik abiatzeko eta sentiberatasun batzuetatik ateratzeko, baina beharrezkoa da entrenamendua, taldeen prestakuntza lana eta tokiko bazkidekin eta eragilekin lan egitea. Hori oso garrantzitsua da, horrek lagunduko baitigu lan egiten tokiko indarrekin, baina gainera bultzatu ahal izango dugu emakume antolatuek duten esperientzia eta eginkizuna. Bizitzak salbatu ahal izateko. Nola integratzen ditugun prozesu organizatiboak beti ere lidergoarekin bat eginda larrialdi egoeretan. Eta azkenik, nola txertatzen dugun genero ikuspegia, ebaluazioan, monitorioan eta kontuak emateko orduan. Ximenak esan duen bezala, ikusi zer ari garen egiten, nola egiten dugun, zer egiten dugun ondo, zein den inpaktua eta ze hobetu dezakegun. Eta gure abiapuntu gisa, genero azterketa azkarra denez, elementu klabe gisa, esan Kare Kolombia gaztea dela, konfederazioaren barruan, 2019an sortu zen, eta genero azterketa azkar baten ondorio sortu zen. Eta gomendio bat egin zuen. Lotuta zegoena genero ezarpenaren haustura horretan edo arrakala horretan. Oda, pentsatzen hasi bar genuen nola bizitzak salbatzen dituen erantzun batean muga bat dagoela, nola bait erantzun ahal izateko partikularroak diren behar. Ze gertatzen da adibidez krisietan dagoen hilegrokoen kontrolarekin, abortorako sarbidearekin, hau da, elementu horiek galdu egiten dira, esate baterako, esaten dugunen, nola bermatzen den poltsa, burtsa, eta hori COVID-arekin ikusten da, hau da, osasun sistema osoak erantzun behar izan zion COVID-19ari. Eta beste zerbitzu batzuk, adibidez sexualketa eta sexu osasunerako zerbitzuak eragina sufritu zuen. Eta baita ere, inpaktu gekarri bat ekarri zuen horre guztiak. Genero azterketa azkarrak gure implementazioa gidatu du tokian bertan eta interakzioak. Organizaciones que tienen respuesta justamente para poder Eta kapitalizatu ahal izateko, ze gaitasun dauden lurraldean, nola osagarritzen ditugun zerbitzuak, eta ez bikoiztu. Hemen badaude titular idazpuru garrantzitsu batzuk. Genero azterketa azkar honetan, eskualde mailan egindakoa. Hain zuzen ere ulertzeko nola Venezuelako krisi migratzaileak inpaktuak sortzen zituen Kolonbian, Ekuadoren, Perun. Eta nolabait elementuak hartu erantzunaren programazioa bideratzeko. Batetik, sexu transakzionala, ingresoak Venezuelako emakumeentzat, regularizatuak ez daudenak, indarkeriaren gorakada, giza eskubideen babesleen aurka. Oso azkarari al naiz? Porque de pronto no me doy cuenta. Un vacío de la consulta. Hau da,
hori oso garrantzitsua da, hau da, hutsune bat ere eragile humanitarioen erantzunaren aurrean. Eta nola lortu, krisi kontestuan dauden pertsonen inpaktu horiek, nola arindu, nola prestatu ere jendea hori arintzeko. Baina gainera, nik hau jarri nahi izan dut, gainera aste honetan esan dugunarekin badatorrelako. Nola aldatzen ditugu genero dinamikak eta rolak, eta Venezuelako krisian ikusi genuen, Venezuelako gizon askok bakarrik migratzen zutela, herrialetik ateratzen ziren, eta horrek esan nahi zuen aldaketak zeudela roletan. Hau da, zama erantsia emakumentzat, ze zaintza arduratu bertzuten, eta orain hornitzaileak ere izan bertzuten. Baina erabakiak hartzeko gaitasuna handitu egin zen. Hau da, erabakiak hartu zitzaketen, etxearen barruan gertatzen zenaren inguruan, eta ikusi nola elkar ekintza horiek krisi testu inguruten agertzen diren. Nola bermatzen dugu orduan genero ikuspegiaren integrazioa? Aipatu dizuedan urratsen ondoren. Orain, bai, sektorekako erantzunan oinarrituko gara. Larrialdian generoa zentroan dago. Larrialdi generoa. Eta hau izan da gure esperientzia. Esperientziatik hasi garenetik. Zer erantzun ematen dugun erakunde gisa. Eta generoa emergentzietan hori da mamia. Eta gero hainbat sektore ukitzen ditugu. Sexu eta ugalketa osasuna, babesa, ahalduntze ekonomiko eta pertsonala, eta integrazio soziala. Integrazio soziala, behar bada, ez dut horren beste eukituko. Baina, seguruenez, aterako dira elementu garrantzitsuak. Entonces, este bloque es más el cómo, qué acciones estamos desarrollando. Ze ekintza ari gara garatzen sektorekako erantzunean, bermatzeko genero ikuspegia txertatu egiten dela. Eta ulertu zeintzuk diren behar berezi horiek. Beraz, 5 arlo desberdin ditugu, ugalketa eta sexu segurtasunetik hasita, bermatzeko inpaktu berezi horiek landu egingo direla alde batetik, eta erantzun zuzen bat egiten dugu. Hau da, zuzenean berme batzuk eskaintzen ditugu. Sexu eta ugalketa osasuna bermatzeko kontzepzioa, antikontzepzioa, jaio horreko kontrolak, haurdunaldiaren etete voluntarioa, hau da, hori guztia osasun zerbitzuen barruan. Baina gainera ez dugu pentsatuko ordezkatu egingo dugula estatuk eman beharreko erantzun batean, eta horregatik lan egiten dugu biderazio bideak indartzeko. Nola arduratzen den estatua gaitasunak indartuz, sistema publikoa indartuz, bermatu alizateko, gure erantzuna osagarria izan dadin, eta alde egiten dugunean gaitasuna izango dutela lurraldean. Gainera, giza eskubideak eta ugalketa eskubideak ezartzeko garaian ekartzen du emakumeak eta gazteak inplikatzea. Eta erronka horieri beti ere presente dugu, ematen du zoragarria dela, baina nola pentsatu gure burua bizitzak salbatzeko orduan. Eta bereziki genero ikuspegiak hori eskatzen dugu. Hau da, modu paraleloan egiturak eraldatzea, arau sozialak aldatzea, gaitasunak eraldatzea, praktikak eta iruditeria aldatzeko, bermatu alizateko zergatik den pertinentea honi buruz hitz egitea krisi humanitario batean. Eta hori gertatzen da, horretarako helarazi egin behar da informazioa, baina baita ere lan egin behar da erakundeekin, sentiberatasuna bultzatu, komunitatea erakarri, haiekin loturak izan, eta gainera pentsatu behar dugu erantzunak integrala izan behar duela. Nola ematen ditugu kitak modu osagarri batean gure ekintzak zabaltzeko krisi testu ingurutan. Hemen praktika oso onak izan ditugu.
kitak eman ditugunean, zerbitzuekin gainera, sentiberatze prozesuarekin, eta emakumeekin elkarrekiteko orduan. Hau da, estandar minimoak generoa txertatzeko, krisi humanitarioetan, baina beti emakumei konsultatzea. Hau da, prozesu bati ekin aurretik, taldeak egiten ditugu emakumeekin, parte hartu duten emakumeekin edo beharrak dituzten emakumeekin ikusteko zer den pertinentea. Nola egin dezakegun? Eta zein den modu honena kit hoiek erantzun osagarria izan daitezen, baina bat ere pertinentea lan egiteko momentuan. Eta guretzat babesa, prebentzioan, arriskuen, arintzean eta generoan oinarritutako indarkeriari eman beharreko erantzuna. Nola egiten dugu? Hau da, sentiberatze eta informazioa banatzen dugu eskubidei eta babes ibilbidei buruz. Gero, batez ere, generoan oinarritutako indarkeriari eman beharko erantzunean. Horretan oinarritu nahi dut, nire hitzaldia orain. Lehen Ximenak esan du gaur goizean. Ze garrantzitsua da pentsatzen hastea, nola eskalatzen ditugu modeluak eta modeluak eskalatzeko neurtu behar dugu nolakoa den inpaktua eta nola bermatzen ditugun ikaskuntza kapitalizazioak. Género es un modelo que se empieza a implementar. Eta eredu hori Ekuadorren aplikatzen hasi ziren, Kolonbiara eskalatu du eta Ertamerikan oso indartsu dago. Eta genero indarkerian, oinarritutako kasuak lantzen ditu, laguntza juridikoa eskaintzen du, eta horrela kasuen kudeaketa nolabait berritzailea da, baina baita ere horri esker harago joan gaitezke. Eta zue badakizue zer garrantzitsua den kaxean eskudirutan laguntzea. Eta hori txertatu egin dugu genero indarkeriaren aurreko erantzunetan, inpaktuak arintzeko. Eta badakizue, hainbat, helburutarako kaxa eman behar dela, baina eszenario honetan babes sektorearekin lotuta dago. Ez daude baldintzak erabilerarako eta da laguntza hori barkatu kasuen kudeaketarako erabiltzen dela. Karakterizazioa, identifikazioa eta laguntza egiten dugu. Eta bermatzen dugu eskudirutako laguntza kasu kudeaketara lotuta egotea. Que ha sido una buena práctica, porque claro, aquí integrar estos dos elementos. Hemen bi elementu hauek ditugu, ezta? Eta galdera asko egiten ditugu. Zer gertatzen da arriskuarekin? Eta nola jakin daiteke pertsona horrek kax hori behar duela, pertsona guztiek behar dutelako kax hori, hainbat behar estaltzeko, zertan gastatzen dute, zer eragin duen genero indarkeria jasan duen bizitza bati duintasun gehiago emateko, eta hau da pixka bat gertatu dena, estandarizatutako prozesuak eskalatuz. Bermatu egiten da identifikatzea eta karakterizatzea arriskuan dauden pertsonak edo indarkeria bizi duten pertsonak. Eta kasuetan ainguratzeari esker monitorizatu ahal izan dugu, laguntza eman ahal izan dugu, eta horrela neurtu egin daiteke zer inpaktu izan duen kaxak integrazioan. Adibide bat ematearren, egiten ditugun neurketetan, gero zera egiten dugu. Banaketa osteko monitorizazioak egitea. Jarraipen bat egiteko kaxa jaso duten emakumeekin. Jakiteko zer nolako eragina izan duen indarkeria duen testuinguru batekin lotutako segurtasunarekin. Emakumeen 75% baino gehiago esaten digute, nik kaxa gastatu nuen ekintzailetzan, nik elikagaietan, nik
nire ekintzailetzan inbertitu nuenean, sentitu nuen autonomia ekonomikoa lortzen nuela, eta horrela indarkeria zikloarekin hautsi egin ahal izan nuen. Badakizue askotan horrelako kasuak mendekotasun ekonomiko bategatik gertatzen direla. Eta erabilerari dagokionez, emakumeek sentitu dute segurtasun handiagoa zutela indarkeriazko testuinguru batean, eta horrela erabakiak hartu ahal izan dituztela. Noski prozesua hobetu egin behar da, eta horretarako ikusten dugu nola arindu arazo hauek, inpaktu hauek. Nola kudeatu genero indarkerian oinarritutako kasu hauek, nola lagundu azkar, nola egin akonpainamendu psikosoziala. Dakizuenez, kasu honetan, arrisko handia, eta emakumeak haien erasotzaileengana itzultzeko arriskoa handia da. Eta horretarako eredua egokitu egin behar da. Gaia gainera asko gertatzen da, Kolonbian bereziki larria da. Horregatik garrantzitsua da kasuak azkar kudeatzea. Eta noski estandar minimoak badira funtseskoak guretzat erakunde gisa osongi ezagutu behar dugu eta osongi koordinatu behar dugu. Zer gertatzen da emakume batek kukutan jasotzen badu laguntza eta hegoaldeko fronterara baldin badijoa. Estrategiak beharko ditugu. Eta badakigu hori ezingo dugula egin ere leku guztietan, eta hor, erreferentziazko erakundeak eduki behar izan ditugu, jakiteko zer egin dezakegun eta nola egiten ari diren, eta horretarako erreferentziazko mekanismoak ezarri beharko ditugu birbiktimizazioak saihesteko. Eta hainbat erakunderekin adibidez erabiltzen ditugu fitxa batzuk erakunden artekoak, eta horri esker erakunde guztiek informazio berbera izan dezakete eskura. Hori da, kasua kudeatzeko behar dena, eta hori eginez bermatu dezakegu emakumeak argi edukitzea nork eman zion arreta. El tercer sector está asociado al empoderamiento personal y económico. Y el empoderamiento personal económico pasa, y específicamente esta respuesta sectorial ha sido maravillosa. Eta guretzat zoragarria izan da, hainbat ikaskuntza ekarri dizkigulako. Eta hainbat uztarketa egin ahal izan ditugu gure ikuspegietan. Irtenbide behin betikoak, iraunkorrak, eskaini ahal izan ditugu. En este sector de respuesta, eta erantzun sektore horretan lan egin dezakegu, lan egin dugu, besteak beste, abian jartzeko metodologiak, estrategiak, mujeres líderes en emergencias izenekoa. Eta hori da ere gure genero ikuspegia txertatzeko konpromisoetako bat. Eta gainera hori egin nahi dugu modeloa eskalatuz. Eta metodologia hau pentsatuta dago bermatzeko kaltetutako emakumeek aukera izango dutela haien ahotsa eta lidergoa indartzeko eta identifikatzeko emakumeen zeregina eta parte har dezaten ere krisi humanitarioa egon arren erabakiak hartzeko orduan. Eta
Hemen ikus ditzakezue fase horiek, nola osnartu, nola ekin, nola ikasi, nola aztertu, nola sortu elkarrekin. Emakume horiekin, krisiekin lotutako inpaktuak jasan dituztenekin. Eta horretarako funtsezkoa izan da genero analisi azkarra. Eta metodologia honen bitartez, neurtu dezakegu ere emakumeek zer nolako lidergo maila duten krisi humanitarioetan. Espazio formalak eta informalak identifikatu ditzakegu, zer nolako eragin duten erabakietan emakumeek, eta zer oztopori egin behar diete aurre parte hartu ahal izateko. Zer aukera, zer espazio aukeradun sortzen dira, emakumeek parte hartu ahal izateko. Hemen badugu adibide txiki bat. Eta hemen ikus dezakezue zer ikusi dugun, abiarazi dugun eremu horietan. Ekintza komunaleko batzarretan ikusten dugu, adibidez, egia da, paritatea ari garela, parekidetasunaz ordezkaritza prozesuetan, baina historikoki existitu diren erakundeetan emakumeek normalean idazkari papera hartu izan dute. Badagoelako ustea emakumeen zeregina lotuagoa dagoela laguntzarekin eta ez hainbeste lidergoarekin. Eta emakumeek zuzendaritza postuak hartzen dituztenean, zuzendaritzarekin eta gidaritzarekin lotutakoak hartzen dituztenean, orduan erabakiak har ditzakete. Eta askotan gertatzen dena da, ez dela errealean, modu errealean gertatzen hori. Gizonek bultzatu egiten dute, baina askotan egiten dute ere iruditzen zaielako denbora gehiago dutela, ez dutelako lanik, ez dutelako lan formalik, hau da, egiten zaigu zaintza sistema, eta egiten zaigu hori funtsezkoa dela, eta iruditzen zaigu, emakume denbora gehiago dutela, karga txikiagoa delako. Hau da, ez da behar bezala ulertzen emakume batek zenbat lan egiten duen. Horrez gain, analisia azkarra aplikatzen dugun testuinguru honetan, ez ziren existitu edo ez ziren ikusgai egon LGTBIQ+ kidegoko pertsonak. Eta honi esker, Mujeres Líderes en Emergencias metodologiari esker emakumeek parte har dezakete eta parte hartzea bera sustatu dezakete. Eta nik esaten nienean ainguratu egiten dugula alderdi pertsonalaren eta ekonomikoaren arteko lotura, hori gertatzen dela analisia azkarraren emaitza gisa. Eta guk argi daukagu parte hartzea behar dugula, baina baita ere bizimodu atera behar dugula. Hau da, ahalduntzea ere ikuspegi ekonomikotik gertatu behar da, gure bizitzako proiektuen inguruan erabakiak har ditzagun. Bestela, nola asetu gure beharrak adibidez, emakume migratzailea baldin bagara, eta ez bagaude regularizatuta herrialde batean. Ekimen honi esker, Mujeres Líderes en Emergenciari esker, ikusi ahal izan dugu zer inpaktu duen emakumeen ekintzailetza indartzeak, hezkuntza finantzarioa emateak, alduntze ariketa handiak izan dira, alduntze pertsonala, politikoa, eta parte hartzailea bermatuko duena. Beraz, hori ekarri du estrategia indartzeak. Emakumeen 88% esaten zuen lagundu egin ziola erabakiak hartzeko,
lidergo espazioetan. Hau da, lagundu egiten du emakumeak beraien burua buru gisa ikus dezaten familian, komunitatean, eta emakume batek esaten du auzoan liderra naiz orain, eta etxean ere. Oso lekukotza polita da hori. Emakumeen zeregina funtsezkoa da eta horrela kapitalizazio ariketa honen bitartez sentitzen dute haien ahotsa indartsuagoa dela. Parte hartzaileen 46%k aipatu zuen lider gisa sentitzen zirela haien komunitateetan. Eta begira beste lekukotza, liderra naizela pentsatzen badut, zoriontsuago sentitzen naiz ikusten dudalako elkartei lagundiezak edala, eta horrek ez du esan nahi soilik gizonei laguntzea. Eta sektore honek bereziki lagundu digu babes erantzuna integratzen. Eta zergatik? Programa honetan emakumeek haien ekintza planak eraikitzen dituztelako beraien zenbait behar asetuz, baina lider gisa lan egiten dute hainbat arlo estalial izateko, baina lidergo jarreretatik. Monitorizazio eta kontu emate ikuspegietan. ¿Cómo garantizamos que los procesos de monitoreo, de evaluación, de rendición de cuentas y de aprendizaje? Monitorizazio eta ikasketa prozesuetan ere ongi ulertu behar da komunitateak duela informazioa. Komunitatea dela jasotzen dugun informazioaren jabea. Hau da, komunitateak ulertzen du prozesua nolakoa den. Eta bertan gertatzen da eraldaketa hori eta komunitateak ikusiko du positibo gisa edo negatibo gisa. Hori oso garrantzitsua da. Eta ulertu dezakegu, beraz, gauza positibo gisa ikusten dutela, ala ez. Eta ulertu behar dugu, ez dela beti izango ongi ikusitako zerbait. Nahiz eta gerta daitekeen guztiei ere ongi iruditzea. Niri iruditzen zait, hau badela komunitateekin egin beharreko lan bat. Eta iruditzen zait ere, erreparatu behar diegula aldaketak eragiten dituzten faktorei. Horrek lagunduko digulako izaten ikuspegi erreal bat, eguneratu bat, eta aztertu ahal izango dugulako zer egiten ari garen, zer dagoen ongi, eta sektoreko erantzunari dagokionez, generoa txertatzeko, guretzat funtsezko izan da datuak biltzea. Eta hori nola egiten dugu? Alde batetik, monitorizatu egiten dugu, adibidez, banaketarena, gogo betetze inkestak egiten ditugu, eta horrez gain, kaspidien bat dago, baina generoaren ondoriozko indarkeria kasuetarako denez, ikusi behar dugu zer nolako inpaktua duen arrisku horiek murrizteko. Agian, PDM tradizionalago batean ez genuke erabiliko. Eta agian, begiratuko genuke gehiago, zertan gastatu duen, eta garrantzitsua da, beraz, honi erreparatzea. Bizitza historioak, gogo betetze inkestak, egitea, eta hemen ikus ditzakegu zer datu jaso ditzakegun. Zer nolako indarkeria gertatzen diren, erasotzaileak zeintzuk diren edo izan daitezkeen, emakumeak zer arrisku tasatan dauden, eta beste galdera garrantzitsu bat, gure buruari askotan egin dioguna, eta da zer egin dauzkagun datuekin. Galdetu behar dut,
benetan, beharrezkoa da nik galdetzea galdatuko dudana, zerbait egingo dut informazio horrekin, beharrez dudan zerbait galdetzen badut, horrek mina eragin dezake. Ni zergatik galdetuko diot emakume bati zerbait ez bada informazio hori ezertarako erabiliko. Espektatiba bat sortzen dut emakumearengan eta gainera ez dut kapitalizatzen lortu dezakedana. Emakumeak eman dezakeena. Eta hemen parte hartzen duten erabakiak hartzen dituztenek ikusi behar dugulako ere nola eraldatu politikak informazioa sortuz. Hortxe geratu zait, barkatu. Azkar erakutsi nahi dizuet zer izan den, adibide bat. Zer kasutan sartu ahal izan ditugun tresna guztiak, aipatu ditugunak. Eta hain zuzen ere, Kolonbiako hegoaldeko mugan, Ekuadorreko mugan, Venezuelako krisia izan da. Genero binazionalaren analisi azkarra egin genuen mugaren bi aldeetan. Eta gauza asko ikasi genituen harrigarriak eta funtseskoak erantzuna egituratu ahal izateko. Adibidez, emakumeek, neska gaztek, LGTBIQ+ kolektiboko pertsonek arrisku handiagoa dituztela arlo gehientsuetan eta generoak, diskriminazioak, xenofobiak eragiten diela eta osasun krisiak bat egiten duela migrazio krisiarekin. Eta gainera, Venezuelako familia gehienek diru sarrera gehiago galdu zituzten eta horrek eragin handiagoa izan zuen emakumeengan, gazteengan eta LGTBIQ+ kolektiboko pertsonengan. Zer egin genuen? Erantzun, sentsibilizatu, eredu bat garatu genuen, kudeak eta mugaz gaindiko bat antolatu ahal izateko. Ez delako gauza bera muga baten inguruan lan egitea. Zer gertatzen da pertsonen tratarekin herrialdez herrialde doanean? Nola lortu konexio bat taldeen artean? Nola lortu bi herrialdeek erantzutea? Eta hemen beste elementu gako bat, erdigunean dagoena, funtseskoa. Eta da, emakumeak buru izan direla prozesu honetan, larrialdi prozesu honetan. Iparraldean zeuden emakumeak hegoaldera eraman genituen eta orain mugaz gaindiko prozesu bat da. Kolombia, Ekuador eta Venezuelako emakumeek parte hartzen baitute, lan zoragarria egin dute eta elkarrekin eraiki ahal izan dute emakumeen mugaz gaindiko agenda. Agenda horrek besterik gabe jaso egiten du zer gertatzen ari den emakumeekin, zer behar dugun. Eta hor lotuta dago gedea agendarekin. Ezinbestekoa da emakumeek egiten duten ekarpena. Genero ikuspegia txertatzeko ebidentzia sortzen du eta aukera ematen du emakumeen agendak kokatzeko. Eta amaitzeko, ekitaldi simboliko bat jarriko dugu. Honek, inpaktu bat izan zuen prozesua sortu zuten emakumeengan, iritzi publikoarengan eta erakundeengan. Iaz, emakume hauek Rumichaca zubia hartu zuten. Kolombia eta Ekuador lotzen dituen zubia muga itxirik zegoenean. Kudeaketa batzuk egin genituen eta lortu genuen zubia guretzat irekitzea migrazio sailek eta hor ikus ditzakezu, bi herrialdetako emakumeak elkartu ziren, zubia hartu zuten
eta emakumeen kontsigna izan zen emakumeek lortu dugu, gobernuek lortu ez dutena. Bi gobernuek denbora luzea zeramaterako esan ez irekiko dugu, ez dugu irekiko, eta emakumeek lortu zuten egun batez, konexio bat egotea pandemia testuinguru batean. Krisi testuinguru batean, gatazka armatuko testuinguru batean, modu simbolikoan, haien mugaz gaindiko agenda kokatzeko. Denbora gainditu dut? 3 minutu. Eskatu idate denbora kontrolatzeko, eta esan diate gehienez, 50, 53 amaitu duzunez, oso ongi. Eta orain tartetxoa dugu galderetarak. Tiempo para el video. Luisa María, gracias por compartir esta... Eskerrik asko, benetan oso interesgarria da zuen esperientzia. Batzuetan hitze badirudi ez dutela islatzen, benetan niri oso interesgarria ditu zait. Asko ikasi dut, eskerrik asko Euskadiko Lankidetza Agentziari ere lehen ez ditut eskerrak eman eta ez dira manera onak. Ez da eskerrik asko lan hori gurekin partekatzeagatik. Eredua eskalatzea, genero analisia azkarra, oso iradokitzailea izan da. Eta seguru galdera asko egongo direla. Ahí tenemos una. Hor badago galdera bat. Hola, buenos días. Soy Mónica de Asamblea de Cooperación por la Paz. Asamblea de Cooperación por la Pazeko Mónica naiz. Ni galdetu nahi dizut. Esan duzu, Kolonbian 2019an lanean hasi zinetela prozesu honetan. Zer zeregin izan dute erakunde feministek eta emakumeek lurralde honetan, datuen bilketan eta jakinda batez ere zer nolako ibilbide luzea duen mugimendu feminista Kolonbian. Otra más, sí. Beste galdera bat? Sí. Estaba en inglés. Te la traigo. Hi. During your representation, you talked about the Kaixo, zure aurkezpenean, hitz egin duzu dirua, kaxa emateaz. Zer egiten duzue indarkeriak emakumeak gutxiago erasan ditzan? Sí. Buenas. Voy a transmitir varias preguntas que han llegado vía streaming, ¿no? Y agradecemos también a la gente que nos está viendo y que participa. Bai, eskerrak ematen dizkiegu ere streaming bidez dautenei, eta Diane Rodriguezek galdera bat egin du. Agian aurreko biak erantzutea hobeto, ez? Eta horrela ez zaizkio pilatuko. Ongi. Erakunde feministen zereginari dagokionez arrazoi duzu. Kolonbiak badu mugimendu feminista nahiko fuertea. Oso agenda argi bat du, gainera oso ongi antolatuta dago. Eta hain zuzen ere prozesu horretan gaude. Eskalatzen informazioa biltzeko modua, adibidez. Analisi azkarretarako. Funtsezkoa izan da ikusteko ea nola antolatu ibilbide luzeago bat duten emakume batekin eta uzartu hain antolatuta ez dauden emakumeekin eta ikusi ea nola lotu dezakegun beraik egiten duten lanarekin eta nola lotu genero analisiarekin posizionamendua eta jenden posizionamendua ikusiz. Adibidez, aztertzen dugunean zer egin dezakegun bake eraikuntzan, hainbat fronte ditugu
ekitaldi horietan esku hartzeko, landa eremuko emakumeetan, klima aldaketan, elikagaien segurtasunean. Beraz, horretarako aldez aurretik egiten ditugu mapaketa ariketak, tresna eskalatu ahal izateko eta emakumeen egitura formal horiekin lankidetza egin ahal izateko. Eta arintzeari dagokionez, kasuen kudeaketari dagokionez, eredu bat dago. Eta eredu horrek arreta jartzen du indarkeria biziran duten pertsona horiengan. Eta bilatzen du oso malgua izatea. Tresnak eta prozedurak malguak izatea, arrisku horiek murriztu ahal izateko. Nik pertsona horri ematen diot cash hori leku honetan, modu honetan, eta nik egingo diot akonpainamendua. Emakumeak ez du zertan etorri behar, ni nagoen lekura, ez da? Eta bilatzen dugu, emakume bakoitzaren ezaugarri bereziak kontuan hartzea. Eta arriskoak minimizatu nahi baldin baditugu, indarkeria bizi izan duen pertsona horretan jarri behar dugu arreta. Eta malguak izan behar gara. Hainbat modu aurkitu ditugu. No, en la casa. Y voy a... Eta nire semearekin aurkituko naiz, esate baterako. Paston dagoena hegoaldean eta bere iparraldean. Nola sortzen dugu akonpainamendu prozesua? Beren etxetik seguru atera daitezen, kaxa hori entregatzeko, eta arriskuan egon ez dadin dirua daramalako. Beraz, protokolak egokitu egin behar dira, eta baita ere kasuak emakumeen behar merezietara. Eta horrek utzi digu arriskuak arintzen. Eta hor funtsezkoa da segimendua egitea, hau da, kasuen segimendua nik dirua eman nuen eta zer gertatu zen. Nola dago emakumea momentu honetan? Eta horrek arrisku egoera, indarkeria egoera sortzen du. Nola sor dezakegu hor egoera gehigarri bat, hau ez dadin izan indarkeria agertoki berri bat emakumearentzat. Beraz, horiek dira guk erabili ditugun tresnak. Igual las preguntas de streaming. Vale, una primera pregunta. Galdera bat, ni elkartasun solidaridad internazionalekoa naiz, eta jakin nahi nuke ahalduntze ekonomikoa ea gertatu daiteken edozein larrialditan. Eta hondamen natura daudenean, edo gerra tartean dagoenean, nola egiten da? Bai, ados. Bai. Hainbat hartuko ditugu, hainbat edo zeiten dugu. Bai, bi pendiente genituen aurreko saiotik, baina nola beti ari garen genero azterketa bizkorrari buruz hitz egiten, batek zerikusia zuen Agusten Bagatek Ruandaketik esan duen horrekin. Nola lotu daiteke genero azterketa azkarra tokiko genero entitateekin? Ea badagoen arrastorik edo elementu gako batzuk. Democrática del Congo, y él hablaba de la situación. Beste kide batek aipatzen zuen Ruandan emakumeen kosifikazioa gertatzen zela. Eta ea kontutan hartzen den, ze sentiberatasun egon daiteke maskulinitate positiboengan generoaz analisi azkarra egiteko orduan. Ederki, lehen galdenari dagokionez, genero azterketa azkarrari dagokionez, bai erantzuna bai da. Isadorak eta Ximenak azaldu duten bezala, genero azterketa azkarra diseinatuta dago krisi egoeretan erantzuteko. Eta hain zuzen ere, tresna honek bilatzen duena da, aztertzea zein den krisi egoeratan
ematen dena. Hondamendi naturala baldin bada, pentsa genezake zein diren parte hartze agertoki horiek eta ze erantzun prestatu daiteke non emakumeek rol bat izan dezakete. Lidergo rol bat erabakiak hartzeko orduan, hau da, identifikatu alizatea zeintzuk diren aurkikuntza horiek, espazioak identifikatu eta oztopoak espazio horietan eragina izateko. Beraz, tresnau pertinentea da, edozein krisi egoerari erantzuteko eta ere berezitasunak kontutan hartzeko. Hau, hain zuzen ere, horrek esan nahi du, inplikatu egin behar direla egoerak eta erabakiak hartzeko erabat pertinentea dela. Hau da, hor garrantzitsuena da pentsatzea zertarako ari garen genero azterketa azkar bat egiten. Zergatik egin nahi dugun? Hau da, guk dugu tresnau, honek uzten dugu, aztertzen zentzuk diren inpaktuak eta gomendioak ematen. Hori egin nahi dugulako, eta identifikatu nahi dugulako emakumeek zenbateraino parte hartzen duten. Beraz, galdera, aldrebes izango litzateke. Zein da ARG bat egiteko aukera, kontutan hartu ze inpaktu izango duen. Hau da, egitura antolatuak edo ez antolatuek, eragin handiagoa izan dezaten erabakiak hartzeko orduan. Hau, askotan ikusi dugu ere tokiko erakundeekin nola harremandu gaitezke. Honek ere zer ikusia du erakunde publikoekin eta tokikoekin. Eta horrek esan nahi du, edapen zabalkunde plan bat behar dugula. Nola bilotzen ditugu tokiko erakundeak aurkiguntzan eta gomendioetan, eta nola horrek eragina izan dezake erakunde publikoak duten eginkizunean basate baterako. Ser una Secretaría de Desarrollo Social dentro de una alcaldía en un municipio. Egin dezake idazkaritza batek, udalerri batean, esaten denean, justiziera iristeko zailtasunak dituztela emakumeak. Beraz, nola bermatu zabalkunde planetan tokiko erakundeak sartuta daudela. Bermatu alizateko ematen den erantzuna egokia dela krisi testuingurutan. Eta gero gizonen eta mutikoen erakarpen hori indartu nahi dugu. Hau da, maskulinitate positiboaren begira da, hau da, eginkizun funtsezkoa dutenak, generoan oinarritutako indarkeriak prebenitzeko, baina baita ere arau sozialak eraldatzeko, eta egiturak aldatzeko. Eta hau da sektorekako erantzunaren parte. Nola biltzen ditugu, nola lortzen dugu gizonak eta mutikoak erakartzea. Ez erasotzaile izan daitekena baizik, eta ze rol positibo izan dezaketen gizonek, mutikoek eta umek aldaketa horretan. ¿Hay otra pregunta ahí? Bada beste galdera bat. Sí, igual, sí, sí. te escuchamos. Ahora, al principio de tu ponencia hacías como Era mapa orokor bat egin duzu, ez? Adierazteko ze krisi dituen Kolonbiak eta bake akordioak ere nolakoa diren erakusteko farkekin hartu zena. Horrek izan zuen genero ikuspegia izan zuen lehena, emakumeak ala eskatu zutelako. Hau da mugimendu feminista hori, borrokatu egin duna Alabanan, exegetu egin dutenak eta lortu dutenak eta historia lortu dute egitea horrela. Zerk bideratzen du gobernuak sinatutako konpromiso hori da? Nola sar daiteke lan hori gobernuari exigitzeko orduan? Eta genero arauak sartzen dituena puntu bakoitzean. Hor zubi bat dago analisi eta gomendio horien artean. Eta gobernu kolonbiarrak hartu dituen konpromiso horietan. Bueno, beste galderen bat ere, baldin badago? Creo que ya.
Fernando. Hay una cosa... Bada zerbait, atentzioa deitzen didana, hau da. Nola lan egiten duzuen baloretatik, mitoetatik, sinestetik, regenerazio lehengoratze hori sortzeko ze genero gaiek oinarri kultural handia dute balioen eta usten inguruan. Eta gaur aipatu ditugun testu inguru askotan, Somalia aipatu da, Etiopia, Kolombia, eta balio eta erlegio ustearen indarra oso handia da. Eta oso patriarkalak dira gainera, eta maskulinoak. Eta aldi berean, ekintza humanitarioekin, erakunde erligioso hauetatik tinko babesten dira horiek. Erligio liderrak aipatzen dituzunean, batzuetan positiboak direnak, frenoa egiten dutelako, askotan, nola lantzen duzue oinarri erligiosoa duten erakundeen lana, peace building, baina askotan kontrobertsia sortzen baita. Pentsatzen ari nesete baterako, bikariatuak badaude Perun, Kolombian, Guatemalan, Etiopian, hau da, komunitate musulmanak Etiopian. Sartu egiten da, ala ez bakarrik liderrak, kultur oinarri hoietan daudenak, geruza asko dituenak, Kolombian ere horrela da, ez? Eskerrik asko. Listo, azken irudian gurutze batzuk atera dira, ez dakit kasualitatea zen. Vale, listo. Frente al acuerdo de paz, completamente de acuerdo. Creo que la incorporación del enfoque... Uste dut genero ikuspegia sartzea bake akordioan irabazi handia izan zela feministentzat eta mugimendu feministarentzat oro har. Atzo, hizketan ari ginela genero ikuspegian ikusteko ze sustraitze, ze dagoen herrialdean, hor genero ikuspegia diskurtsoren instrumentalizazioa bermatzeko nolabait erresistentzia badagoela komunitateetan akordioa onartzeko. Beraz, genero ikuspegia egotea irabazi simbolikoa da, irabazi politikoa. Emakumeen organizazioen agenden irabazia da. Nola bermatu akordioak politiko gisa, nola egin errealitate bat izan dadin lurraldean, eta hori ez da baita luzea izan da gobernuarekin. Hainbat neurri ezarri baititu, edo ezarri ez ditu, nola bait desmuntatzeko, hor erabaketak gelitu ziren hainbat gauza. Eta hemen badago aukera bikaina. Pentsatzen hasi garenak lana eskalatzen dugunean, nola hasiko gara bermatzen bake eraikuntza presente egotea erantzun humanitarioan. Eta garapenarekin ere bai. Eta horregatik, pentsatu behar dugu, esate baterako nola orain interbentzio bat hasiko dugunez, herrialdeko hegoaldean, horrek erantzun humanitario bat emango du, krisi humanitario venezolararekin. Eta gero dago gatazka armatua. Nola bermatzen dugu elkarrekintzak hori evidentzietan islatzea erakundekin lan egiteko orduan, baita ere eskalatze eragiketa batean, hau da, eta beti ere krisi migratzaile venezolar batean gertatu zen bezala. Nola hasi bultzatzen, irudikatzen hasten naiz, larrialdietan liderra diren emakumeak, nola bat egiten duten beste emakume batzuekin. Hau da, bizirik atera diren Kolombiako emakumeek nola lan egin dezaketen bakea eraikitzeko. Paz no es solamente el desarme del actor armado. Eta hori pasatzen da gainera
pentsatzean, nola birpentsatu behar den egitura patriarkala estatuari erantzuteko orduan. Eta erlijio erakundei dagokienez esperientziak izan ditugu, esperientzia positiboak. Esperientzia positiboak zuzenean lan egin dugunean basate baterako, aterpetxetan, organizazio religiosoek eramaten dituztenak, eta hor zerbitzuak ematen ditugu. Eta genero oinarritutako indarkerian ez dago inolako eztabaidarik duen inpaktuen ondoan, baina ugalketa eta sexu eskubideen inguruan, bai, badakizue tentsio batzuk daudela. Hau da, nik nola eskainiko dut haurdunaldiaren etete voluntaria, leku seguru batean, baina administratzaileak erlijiosoak baldin badira. Elkarrekintza askotarikoak izan ditugu, baina gure jarrera da guk ez ditugu giza eskubideak erlatibizatzen. Ezin ditugu emakumeen giza eskubideak erlatibizatu jarrera jakiman dagoelako, eragile batek jarrera bat izan dezelako, jakin bat. Abortoa eskubidea da, eta krisi eskubidean, eta gerra garaian. Eta horregatik gure zerbitzuak eskaintzen ditugu, eskubideak bermatu nahian. Eta ez dugu erlatibizazioarek egiten. Eta sentibratze prozesuak ere egin ditugu, elkarrezketa prozesuak eta oso ondo funtzionatu digu, evidentziak, datuak, eta zer egiten dugu datuekin ez baterako. Hau da, emakumeak adibidez sarbidea ez badute beren haurdunaldia eteteko, eta aliantzak ere sortu ditugu. Aliantzak sortu ditugu, non behar bada beren begirada malgutu egin duten, eta utzi egin duten, arreta lekuetan guk eskaini alizatea horrelako zerbitzuak. Reproductivos, y por supuesto no es una tarea acabada, por supuesto es una tarea que nos sigue demandando definitivamente. Eta hain zuzen ere, horrela sortzen da elkarrizketa, elkarrekintza, baina beti ere oinarri batetik. Guk ez ditugu giza eskubideak erlatibizatzen emakumeetan, baizik eta bermatu egin nahi ditugu krisi testu ingurutan. Otras experiencias ya más... Gero bat ditugu esperientzia hurbilago bat, Caritasekin, pastoralgintzarekin, beste ikuspegi bat dutena krisian emandako akonpainamenduan, baina agertoki lokalagoetan. Kapelaua, apaiza, migratzaileak hartzen dituen kapelauak, hor, esperientzia positiboak eta jardunbide egokiak izan ditugu eta funtzionatu izan dute. Así. Sí, del streaming de nuevo. Streamingetik berriro. Errepikatuko dut, uste dut erantzun duzula jadanik, baina badago interesik sinesmen erlijiosoetan, guk lan egiteko orduan, egoten garen tokietan. Jusuzai afafak galdetu digu Senegaldik. Eta urrengo mai inguruan berbada hitz egin genezake horri buruz. Bai, zekezka badago. Eta bestalde, Ritxi Aizpurua mundu bakeenetik eskarrak eman ditu, aurkezpenagatik eta hori galdera ditu. Eta zer ikusi handiagoa du interbentzioarekin. Hau da, etxea ematea genero indarkeriaren biktima diren emakumei, hori egin behar da emakume biktimak transitoan daudenean eta herrialde horretan gelditu nahi dutenen. Eta gero ere galdetzen dute LGTBI pertsonen inguruan. Hau da, horiek ere programaren hartzaileak izan daitezke generoan oinarritutako indarkeria saiesteko orduan. Bueno, hirurak azkar erantzungo ditut. Sinesmenak. Badut denbora? Bale, orduan, bideoa ere jarriko dizuet. Bai, sinesmen erlijiosoi dagokienez, elementu hau oso garrantzitsua da. Eta oinarrituko naiz haurdunaldiaren etetean. Hori da istutasun handiena sortzen duen emakumeen hor estigma badago, beldurra dute emakumeak, zigorra jasokote duten, baina zigor soziala,
eta zigorra beren sinesmenetik ere bai. Eta hor asko funtzionatu digu balioa argitzeak, hau da, beti ere ikuspegia giza eskubideen oinarrituz egia da, eta horrela lasaitasuna emateko eta hor agertoki horretan garrantzitsuena da emakumeak esateko eta hitz egiteko duten eskubidea, baina garrantzitsua da ere informazioa izatea. Informazioa empatikoa beren emozioekiko, bere beldurrekiko, bere galderekiko. Beraz, elkarrekintzatik, akonpainamendu horretan, pertsonalagoa den horretatik, sentiberatze prozesuetara zabalagoak izan daitezkeenak. Eta hain zuzen ere, iruditeria, imaginario jasotzeko eta bermatzeko pertsonek erabakiak ditzaten informatuta egon ondoren, eta gero oso presente dago beti egokitzapen estrategia eta metodologiak eraikitzeko orduan erantzuna testuinguru baten egon behar du. Erantzuna izan behar du kultur begirada txertatuta. Eta hori ere pasatzen da praktika pertsonalak aitortzetik eta usteak kontuan izatetik. Eta bai, transitoan dauden pertsonen gan, hori da erronketako bat. Hau da, guk bestela ez ditugu berriro ikusiko pertsona horiek. Zer funtzionatu digu kasu honetan? Hau da, zerbitzua konektatzea. Eta zerbitzua beste ekipo batzuekin konektatzea herrialdean bertan daudenak edo beste erakunde batzuekin. Beti kontutan hartzen dugu tokiko eragileen mapatzea egin dugun edo ez. Nik cash hori ematen badut, egongo dira pertsonak cash hori behar dutenak iritsiera sekuru bat bermatzeko. Eta puntu hori behar bada ez dut kontutan izan. Nolabait ibiltze horretan asoziatu ahal izateko. Esplotazio sexuala eta hor badago garraio bide seguru bat cash hori erabilia izan dadin beste agertoki batean arriskuak gutxitzeko. Beraz, nola egin dugu? Nola egin dugu guk baldin badakigu pertsona hori hegoaldera doala edo beste gune batzuetara non interbentzioa dagoen, orduan beti egiten dugu konexioa ekipokin jakiteko horrela dela. Ez baldin bada horrela, beste batzuekin egiten dugu presentzia duenak territorioan. Baina ez dugu utziko inoiz cash bat jaso dutenak inolako monitoretza egin gabe. Eta bai, noski, horregatik hitz egiten dugu pertsonak, bizi irauleak edo genero indarkeria sufritu dezaketena jakiteko babes zerbitzuak norentzat diren kaxa entregatzeko orduan. Eta hor esperientzia izan dugu generoan oinarritutako indarkerian sexu orientazio bestelakoak izan dituzten hoiengan. Eta agertoki horietan badago indarkeriaren testuinguruan jartze bat, diskriminazio eta xenofobia tokiekin batera. Eta neurri horretan gure erantzuna beti bideratuta dago beharrak kontutan hartzera eta prozesuak binkulatzeko. Eta noski sexu orientazio ez hegemonikoa dituzten pertsonak. Yo si no aprovecho que estoy aquí. Nik hemenago aprobetxatuko dut. Bai, streaminga tope-topea dago. Bueno, galdera hau Senegaletik berriro, Yusu Saife galdetzen du. Nola, hau da, datuak aztertu ondoren, nola itzultzen zaizkio herritarrei. Eta nola lan egiten da bertako herritarrekin egoera gatazka horiek bizi dituzten horiekin eta Jean-Jacques Paz Kristu birakoa Kongotik,
Kongoko Errepublikatik planteatzen du, ari gara giza eskubidei buruz hitz egiten, ugalketa eta sexu osasunaren inguruan, baina askotan eskubide horiek ez dira kontutan hartzen ekintza humanitarioan. Batibidez erbesteratuen, errefuxiatuen kanpamenduetan. Nola, galdetzen du, nola tresna horrek nola integra dezake tresna kontzientzia har dezagun gai horretaz. Ederki, lehen galdera, hau da, kontuak ematerekin lotu da agua dagoena, genero azterketa azkar egiten denean, hau da elementu nagusietako bat hobetu egin behar duguna. Nola egiten dugu informazio emate hori? Eta gero gainea tresna bere egin dezaten. Eta esperientzia zoragarri bat dugu, duela gutxi kontatu dizudana Ekuadorren. Hau da, egindako aurkikuntzak, gero itzuli egin ziren emakumeekin, fronterako bi aldeetan, eta horrek lankidetza bat ekarri zuen. Mugaz gaindiko agenda bat sortzeko, eta horrek lagun dezake 6. urrats hori egiteko. Hau da, beti ere elkarrekintza bat dago bi produktu horien artean, eta emakumeak zaintza batzordeak sortzen dituzte, beren mugaz gaindiko agenda horretan sar dezaten eta bete dezaten genero azterketa azkarrean dagoen hori. Beraz, hori da lehen esperientzia jakiteko informazio hori nola eskaini berriro herritarrei edo larrialdietan esperientzia duten emakumeitan nola hasi eskalatzen modu bat tresna bultzatzeko, baina baita ere kontuak emateko. Informazioari dago kionez. ¿Me falta otra? Sí. Bueno, los derechos sexuales y reproductivos, claro. Bueno, sexu eta ugalketa eskubideak. Bueno, nik partziala naiz, hau da, zer esan nahi duen sektore horren erantzuna zer den. Gure lan guztietan beti posizionatu egin gara. Eskubideak beti presente egon daitezen ekintza humanitarioan, eta hori ez da doakoa. Hau da, badira evidentziak, azterketa azkarrak egin direnean eskualde mailan eta tokiko mailan. Krisi testuinguruetan, sexu eta ugalketa eskubideak ez datoz bat bizitzak berehala salbatzen dituen prozesu batekin. Eta horregatik ez da programazioaren parte. Eta horregatik egin dugun ariketa datuak biltzean, hau da, emakumeak antikonzepzioa bilatzen dutenean, edo jaiotze horreko kontrola egin nahi dutenean, batez ere pandemian funtsezkoa izan da, baita ere, erreferentzia egiteko, indartu ahal izateko gaitasunak sistema publikoan. Baina baita ere, beste erakunde batzuen eskutatik, hau da, posizionatu gara osasun klusterretan, eskubide sozial eta ugalketa horietan, normaltasun agertokietan, eskubide horiek oztopo asko dituzte aurrera eramateko. Hau da, emakume batek trompa lotzen dituenean krisi egon edo ez, hor oztopo bat dago, langa bat dago. Ze non dago gizon senarraren baimena, gero damutu egingo zaizu, krisi egon, krisi ez egon, metodo antizurgailu bat hartuko dute, esaten diete, hau da zuk behar duzuna. Beraz, nola krisi agertoki batean hau potentziatu egiten den. Ze ez da arreta potentzialtzen dena. Ze ez bait daude erregularizatutak. Bera, elementu asko aurkitzen ditugu, elkar gurutzatzen hasten direnak. Eta erantzunaren partzialtasunetik hasita, gure jendearen parte delako, beti hor dago presente informazioa ikusgai jartzea, langa kentzea eta intzidentzia eriketak egitea eta koordinatzea beste erakunde batzuekin. Yo quería aprovechar que además... Bueno, aprobetxatu nahi dut,
ixteko. Hau da, sexu eta ugalketa eskubideetatik harago oso garrantzitsua izan da emakume lidergoa aipatu duzunean. Nola krisiak aukera bat diren, eraldaketa bultzatzeko, eta emakumei parte hartzea handiago emateko. Eta ez bakarrik esan duzun bezala batzar komunalaren presidente izateko, baizik eta erabakiak hartzeko. Eta zentzu horretan nola landu daiteke lan egiteko modu berri hori, nexo hori, soluzio eraldatzaileagoak lortzeko, zein dira zuretzat gakoak? Eta erretizentziak baldin badaude? Parte de otros actores, de donantes, ¿para eso o no las estáis encontrando? ¿Cómo? Vale. Bueno, yo creo que la localización aquí es un... Nik uste dut hemen lokalizazioa funtsezkoa dela. Hau da, jasangarritasun agertokietan lokalizazio enfokea garrantzitsua da, ze horrek ematen digu tokiko gaitasunekin, ahalmenekin lan egiteko aukera. Eta hor komunitateen lana oso aberasgarria da. Eta hau da, lan egiten dugun populazioarekin estrategia askotan, emakumeen lidergo horretan, baina gainera nola pentsatzen ditugun, nola egitura, indartzen ditugun egitura horiek, nola egiten dugun aurrera. La agencia. Agentzia indartzea, eskutik doa, egiturak eraldatzeko ekintzekin. Eta horrek ez du zertan esan nahi bizitzak salbatuko direnik. Berehalako zerbitzuetarako sarbidea hor dago, baina horrekin batera ere gaitasunak indartu daitezke. Horrekin batera ere bazkideekin lan egin behar da. Nola lan egin eragileekin biek irabazteko. Ezin dugu dena mugatu finantzaketara eta egiteko modu zehatz batera. Badelako bestelako aukerak, adibidez, finantza, prestakuntza emanez. Horrela, eragin handia izan dugu eta ahalduntze bat gertatzen da. Eta aztertu behar da nola indartu elkar eragin hori, genero ikuspegia gogoan izan da. Azpiegiturak indartzeko eta finantzaketari dagokionez uste dut hori beti gogoan izan dugula. Eta erronka bat da, egiturak egiteko, erronkei aurre egiteko, inpaktuak ere neurtu behar dira. Eta askotan finantzaketaren ikuspegitik ere irizpena hartzen den kontuan. Beraz, zenbat egiten ari gara, zenbat ekartzen ari gara. Eta proposatu dezakegu 30.000-ra, ez 50.000-ra iritsiko gara. Eta horrela, bermatu dezakegu, pixkanaka, berez eskluyenteak izango liratekeen ekintza inkluiente egitea. Eskerrik asko, ez nahi saiatuko laburtzen, uste dut amaiera bikaina, eman diozula, oso amaiera ona zure aurkezpenerako. Erakusten dorako zer garrantzitsua den sareko lana, ere uste dut hori badela, azpimarratu dezakegun alderdi funtseskoetako bat. Eskerrik asko eta horrengo mahaira igaroko gara.